Txenearen disko aurkezpen kontzertuak, Azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, Azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Ai ama, hemen ere badago estaldura? Deitu egingo dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene! Orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G eta dei mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Kaixo, gaur Donostia eta Iruña lotzen dituen A15 errepidea hartu dugu. Eta nora goaz? Araitz bailaran kokaturik dauden, Araitzeko 3 udalerri ezagutzera. Uztegi, Gaintza eta Arribe. Sorpresak ere izanen ditugu, Etorri nahi? Goazen. Zoragarri batean gaude. Nora ekarri gaituzu? Pues Gaintzako Marezko kablera, hobeto esan. Antxonea Gaztandegian gaude. Bai. Bueno, hemen justo Ikulluan gaude. Bai, hau Ikullua. Zuek nortzu zarete? Zuek, Antxonea nortzu zarete? Xaguk neguan etortzen die, menditi, hemen mendi dago, hemen ondoan, etxe ondoan, ez? Eta hori txiki azurita. Sokaldean, karo, ni goiz jekitzen ez? Goiziko 5etan jekitzen naiz. Eneritz, Gaintzan, musika Nafarroan, Gaintza. Egia da, esan diazu hain dela gutxi, enuen enekien, Goierrin ere badela Gaintza, Bada. Ai ama, hemen ere badago estaldura? Deitu egingo dit eta astuna baino astunagoa da. Ean ez dagoen? Ene! Orain Euskaltelen estaldura txoko guztietara iristen da. Gainera mugikor tarifa guztiek 5G eta dei mugagabeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Itxitzat jo du Gotzone Sagardio Sanzun sailburuak Osakidetzako krisi sakona. Donostialdeko erakunde sanitario integratuan izandako kargugabetzeek eta dimisioek eraginda. Normaltasun mezu bat bidali nahi izan zuen atzo. Antolakuntza aldaketa zuhiltzat jo zituen kargugabetzeak, baina ez zuen zehaztu zein diren zuzendaritza aldatzea beharrezkoa egin duten gertaera horiek. Donostialdeko esian gertatutakoari kritika gogorra egin diote oposizioko alderdiek, baita sailburuaren dimisioa eskatu ere. Kaixo guztioi, eguerdion ongi etorriak gurean gaur magazinera. Abenduaren 6 dugu gaur asteartea da. Polemika piztu eta 3 egunera azalpenak eman ditu Gotzone Sagardio Osasun sailburuak. Gertatutakoari garrantzia kendu nahi izan dio. Antolakuntza aldaketa zuhiltzat eman du gertatutakoa. Donosti aldea eziko zuzendaritza berriak eta Osakidetzako zuzendaritza nagusiak Osakidetzako zerbitzu sareari buruzko ikuspegia bera dute.
Esiak, ospitaleak eta zuzendaritza taldeak Euskadiko osasun zerbitzuaren asistentzia sareak ordezkatzen duen osotasunaren alderdiak dira eta elkarri lotuta daude. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea esiaren kasuan partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Ostiralean hain zuzen piztu zen krizia Donostiako esian osakidetzak bi zuzendari kargutik kendu eta gero bi kargu gabetzeen ondotik bata bestearen atzetik etorri dira dimisioak. Eta denek eman dituzte arrazoi berdintzuak dimisioa emateko. Desadostasun sakonak osakidetzaren zuzendari nagusiarekin eta osasun sailarekin. Besteak beste, goitik beherako erabakiak inposatzea egotzi diote osasun sailari eta osasun sare publikoa diktatorialean kudeatzea. Oposizioko alderdiek eta sindikatuek ohartarazi dute arazoa aspalditik datorrela. Estamos las guipuzcoanas muy preocupadas. Sagarduik erakutsi du bere erantzunkizunei ihes egiten diela. Azken urteotan bizi izan den krisi politiko eta instituzional handienean. Uste dugu ez lukeela sailburu izaten jarraitu behar. Espero genuen azalpenak ez digu eman. Que no se quiere oír a los profesionales y a las profesionales de Osakidetza. El gobierno vasco debería tomarse en serio a Osakidetza. Gertatzen nahi dana guretzako oso larria da, baino zoritxarrez ez da berria. Ze guk sindikatu bezala ezautzen deuna, mai sektorialean ebai, negoziazio mai sektorialean gertatzen da, Osakidetzako zuzendaritzak alde bakartasunez jokatzen dula. Gai zaldatuta 25 urte mende erdia bete ditu Euskalgintzaren kontseiluak. Jaiosten leku berean ospatzen ari da Durangon hain zuzen ere. Euskalgintzan gertatzen ari den ziklo aldaketa irudikatuko da gainera. Paul Bilbaoren lekukoa hartuko baitu Idurre Eskizabelek. Eta esan bezala, momentu honetan ari dira ospakizuna egiten Durangon eta goizean zehar emango dizkizuegu xehetazun gehiago. Bestalde, jende andana bildu da Miarritzen, jakiz Abeberriri azken agurra emateko. Bere sorterrian zuzen ostiralean zendu zen, 92 urte zituela, Abeberri pertsonaia ezaguna izan zen, besteak beste bata mugimenduaren sortzailea izan zelako eta izen bera eraman zuen aldizkariaren bultzatzailea ere izan zelako eta bai arlo politikoan zein kultura alorrean izan duen jardunagatik aitortu diote bere hiletan zuzen. Eredu bat, eta militantea ezin hobea. Esan zuen lehendabizikoa kultura eta artea gizarteai beharrezko zaiola bizitzeko. Eta jakik zabaldu zuen, oilu hori Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian bentzat. Abertzalea handi bat izan zen, euskal kulturari, euskal gintzari bizia eman ziona. Eta iraun duena, bai Bazera plataforman, EH-baien berean, edoen bata aldizkaria ateratzen. Horretan eta galbezai
ongi eta fatxiki laguntuko dugu bere azken egondia. Bidea ireki zutenei esker, inen baitugu bidea, inen baitugu bidea. Eta Euskaraldiaren aurtengo edizioari amaiera eman zaio, aurreko ostiralean eman zitzaion, hain zuzen ere aurtengo ekimenari, ez ordea bideari, mezu hori helarazi nahi izan dute antolatzaileek, Goiatz Urkijorekin, koordinatzailearekin bat egingo dugu zuzenean, eguerdion Goiatz? Eguerdion bai. Bueno, aurtengoan ere esatekoa, ezta? Milaka eta milaka lagunek parte hartu dutela ekimen handi honetan, baina zenbaketatik haratago, zenbaterainokoa izan da eragina aurten? Hirugarren edizionen eraginaren berri izango dugu, edizioro bezala, ez, aurreko bi ediziotan bezala ikerketak emango dugu, ez, ariketaren eraginaren berri, seguruena 2023ko udaberrian izango dugu horren berri, siadeko ari delako momentu honetan, ikerketa hori gidatzen, baina, bai esan dezakegula, ez, ikusi dugula, ez, hirugarren edizio honetan batez ere, Euskaraldia jendartean normalizatu eta finkatu egin den ariketa badala, ez? Geroz eta jende gehiago ulertzen duelako zer den Euskaraldia, zertarako egiten dugun, bere ezaugarriak ere bai, ez? Ahobizi eta belarri prerrolak ere geroz eta hobeto ulertzen direla ikusi dugu, eta horixe azpimarratuko genuke, ez? Hirugarren edizio honen inguruan gizartean ezaguna dela ariketa eta horrek lagundu duela ariketaren egonkortzean, ez, gure jendarte honetan. Kopuruari begira bai jarriko gara baita ere, aldeko urteekin alderatuta, nolako izan da aurtengo parte hartzea? Esan dezakegu aurreko edizioaren kopuru berdintzuetan gabiltzala aurtengoan, ez? Hau da, ariketa, ez, lehen aipatuan moduan ariketa egonkortzeaz gain parte hartzea, ez, ariketaren parte hartzea ere egonkortze bidean dagoela ikusi dugu. 160.000 lagunetik gora, ez, berretsi dute edo izena eman dute aurtengo Euskaraldian izena. Benetan uste dugu oso datu ona, ez, dala hau, azkenan pentsatu behar dugulako pertsona guzti horiek klik hori egin zutala, ez, Euskaraldiko webgunean sartu eta berretsi zutelako beraien parte hartzea. Horrez gain ere, herrietan, ez, antolaketan dabiltzan batzordetatik ere jaso dugu mezua, ez, izena eman baino jende gehiago joan dela txaparen bila, ez, eta bedakigu baita ere, aurreko ediziotan parte hartu zuten ahobizi eta belarri presta askok ere parte hartu duela izenik eman gabe edo bere parte hartza berretsi gabe Euskaraldian, ez? Baina, hala ere, esan dezakegu, ez, eta hasieratik esan genuen bezala, Euskaraldiaren eraginean jarri nahi izan dugu larreta urtengo Euskaraldian, eta alde horretatik ere, pozik gaude, ez, ariketak eman duenarekin, ikusi dugulako, ez, milaka pertsonak ariketara heldu direla modu hausnartuan, ez, eta modu sakonean egin dutelako ariketa, eta baita ere, euren erronka pertsonalak identifikatu dituztelako, beraien lorpenak identifikatu dituztelako, eta batez ere orain ari garelako jasotzen, ez, apurka-apurka, ze bizipen izan dituzten parte hartzaileek hirugarren edizio honetan. Balorazio oso positiboa beraz, esan duzunez, parte hartzearen egonkortzea, baita ere ariguneen egonkortzea ere, horretaz ere hitz egin dezakezu, naiz eta txapekin ere egon den nolabaiteko, jendeak ez duela aurreko urteetan bezalako nahi beste eraman, txapa horiek, esan duzun bezala aurrerantzean, jakingo dugu nondik norakoak zeintzuk izan daitezke, baina hemendik aurrera, zenolako erronkak jartzen dituzue zuen buruari Euskaraldiari dago kionen hemendik aurrera? Badakigu jarraitu behar dugula rolak gizarteratzen, ez? Aipatu genuen hasieratik, epe luzerako lana dela hau, ez? Eta ahobizi eta belarri prerrolak gizarteratzen jarraitu behar dugu. Zuk aipatutakoaren aritik, ez? Orain, txaparen erabileraren garrantzia azpimarratzen ere jarraitu behar dugu. Badakigulako ariketarako beharrezkoa eta ezinbestekoa dela txapa, ez? Euskararen komunidade hori ikusgarri egiten duelako eta Euskarak behar duelako hein handi batean hori, ez? Eta horixe, aurten nahi baino txapa gutxiago ikusi da kalean eta aztertu beharko dugu, ez? Zein aldaketa egin beharko ditugun aurrera begira, txapa horiek gehiago ikusi daitezen. Eta baita ere uste dugu Euskaraldia ariketa praktikoa dela gogorarazten jarraitu behar dugula, ez? Txapa ez dugula janzten Euskararen alde gaudela.
adierazteko baizik eta gure hizkuntza ohiturak euskarara gehiago hurbildu nahi ditugulako, ez? Horregetarako jantzten dugu txapa urratz hoiek emateko eta hori gogorarazten, ez? Ideia hori gogorarazten jarraitu behar dugu. Badakigu, euskaraldiak bakarrik ezin duela, hori ere argi daukagu, eta azpimarratu nahiko genuke baita ere, euskaraldiak behar dituela, ez? Eta euskarak behar dituela, bestelako ekimenak aurrera egiteko. Menzu horrekin amaituko dugu konexioa. Eskerrik asko Goia Txorkijo Euskaraldiaren koordinatzailea gaurkoan ere gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Eta alor politikoan gaur abenduak 6 Espainiar Konstituzioaren eguna da, eta astearte honetan 44 urte betetzen ditu Karta Magna delakoak, eta aipatzekoa denboraldi guzti honetan ia ez duela aldaketarik izan. Gaur Hego Euskal Herriko jai eguna inposatua dela eta ezer ez dagoela ospatzeko, eta lan eguna dela ere nabarmendu du Euskal Herria Bilduk. Ildo beretik sortuk salatu du Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea aitortu gabe jarraitzen duela Espainiak, eta 78ko erregimenean eta konstituzioan atarpetuta jarraitzen duela. Gaurkoan ere, Aiotako Kongresuko bozeramaile den Aitor Estebanek adierazpenak egin ditu Albiako lorategietan, eta ordubietatik aurrera emango dizuegu horren gaineko informazio gehiago. Eta memoriarekin notuta, Barrio Nuevo ministro frankista ohiaren elkarrizketaren ondotik egin diote beste elkarrizketa bat, hain zuzen ere Juan Alberto Bellotzi, Felipe González Gobernuko Justizia eta Barne ministro ohia izandakoari. Intxaurrondon torturak egiten zirela aitortu eta baiestatu du, besteak beste. 12 erditatik aurrera gurean izango dugu Pilar Garaialde, egiari zorreko kidea, eta memoriari buruz, biktimei buruz eta aitortzari buruz luze hitz egiteko aukera izango dugu. Eta beste gai batzuei helduta, Gipuzkoako lurralde agintaritzak egun garraio publikoari aplikatzen zaion 50%ko beherapena, datorren urtean ere, egongo dela adostu du. Oraindik ere ez dago argi Espainiako gobernuak nola kudeatuko duen hori, baina Gipuzkoan laguntzak mantenduko dituztela erabaki dute, eta dena den Eneko Goia, Donostiako alkatea, kezkatuta agertu da 50%ko deskontu hori nola gauzatuko den ikusteke dagoelako. Krisi ekonomiko eta ekologikoaren testuinguruan prezioak etengabe gora egiten jarraitzen dute. Hain justu horrexegatik jarri ziren indarrean garraio publikoan deskontuak. Bada Eusko Legebiltzarrak joan den ostegunean aho batez onartu zuen 2023ko 50%ko deskontuak luzatzea garraio publikoan. Prezioen igoera orokorrak familia ekonomietan duen eraginari aurre egiteko neurri gisa. Orain Espainiako gobernuari dagokio laguntza horiek mantenduko dituen erabakitzea, baina momentuz Legebiltzarra horren alde agertu da. Beraz, nik uste dut neurri berdintsuak izan beharko liratekela, eta horretarako Espainiar gobernuak egun indarrean dauden diru laguntzak ere mantendu beharko lituzkela. Lehendakariak espero du Espainiako gobernuak garraio publikoan 130ko obaria ematen jarraitza 2023an, eta Euskal Administrazioek 120koa aplikatzea. Gauzak horrela Gipuzkoako lurralde agintaritzak adostu du Espainiako gobernuak egingo duenaren zain egon gabe, gaur egun garraio publikoari aplikatzen zaion 50%ko deskontua datorren urte osoan indarren egongo dela Gipuzkoan. Hala erabaki da krisi larri baten erdian gaudela eta herritarrain batek erabiltzen duten ohiko garraio bidea garraio publikoa dela argudiatuta. Deskontu luzapen horren aurrean Eneko Goia Donostiako alkateak Euskadi Irratean adierazi du arduragabekeriaz jokatza dela. Izan ere Donostiari dagokionez Eneko Goiaren arabera 10 milioi euroko kostua izango du garraio publikoaren deskontua 2023 urtean mantentzeak. Hildo horretan 50%ko deskontu hori nola ordaindu behar duen argitu behar dela iritzi dio. Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak ez baitute beren jarrera definitu oraindik. Kostu hori udalak bere gain hartu beharko balu, hainbat zerbitzu hobetzea ezinezkoa izango dela adierazi du alkateak. Eta abenduan dagoeneko murgilduta garela, dagoeneko hainbat Euskal Herriko hainbat txokotan piztu dituzte dagoeneko Gabonetako argiak, eta beharrezkoak ala gehiegikeria aldira, horixe, galdetu diogu herritarrei, kalera atera gara, herritarren iritziaren bila.
Eta on gainera argizepe bada horrek gitxi gaztetan dabenak orduen, etxate iristen txarto. Berdin zait. Iruditzen zait pixkat, dirua botatzea dela eta energia botatzea dela. Baina, gustatzen zaionari, gustatzen zaio, no? Zeo zer ipini, bai. Baina, behingoz, pentsatu, denonentzat oso gogorra da, hori, hilabetero ordaintzea. Gaueko argie bai, behar dan lekuen bai, beha poner por poner ez. Ia erdian bizi naiz eta argiak nik uste dut ondo daudela. Niri iruditzen zait ez dela bat ere beharrezkoa, azkenean, ezakin, da argia gastatzea pana da eta, hori. Osea, deko zu bori, milioi bet argi ifiniko zuzela Bilbon, para la Navidad, da hori dirue aldo zu erabili non hor laguntako. Osea, dau jendea kalean, dau jentea sin trabajo, dau gente sin casa, dau gente beha dauela laguntza, eta bai, guk ikustegu gurea, esategu, bai, ze polite, bai, ze polite. Da gero begitan da zuelan, da bestea dau janbarik, da esate oso, igual argi ifini barik, berari moten botxe guiaten, ez dakit, ni enauen ifiniko. Agian jartzea baina gutxiago pistea. Herritarra pago bikogu, nik uste dut, porque geu nahi dugu gehien bat, ez da? Beti goten da jentia, kontra egiten da bena, ez da, hori normal. Nik ez do pentsetan. Gainera, juntak eta horiek, neko jente deki bertan erabitzeko gai hori, eta jentia galdetzen, zabize galdetzen. Haunek urtengo da nun. Baina, nik ez do, egin leke hori, bai, gauza guztizekin egin leke hori. Baina, denpori egaltzen dabe, bai, Hori, begitzuko dabe, eta beti begitzen dabe, zer gaztauko daben gitxiago, eta egez bezaben, eta hasi ziren epintzen horrek argizepe gastu gitxi dekienak, eta orduan, nik uste hori dira bagize, egin iziela horrek, handiki juntak eta... Nik gitzienez, eskertuko nuke egiten badaute hori, ortuaian, edo zin lekutan, ez? Posiblea... Hombre, eskatan bogu igual bai, ez? Nik usteot... Osea, behar bozu zeo zer beti eskatu inbezule. Orduen, ingo dan edo ez da hit. Beha, inbeako sala bai. Bai, por supuesto. Osea, nik usteot... el dinero del gobierno es nuestro dinero. Orduen, gupe aukibiogu aukerea esateko zerin behar dan horregaz. Nik uste dela bastante klaro baietz, no? Azkenean, jendearen txadira argiak eta, jendeak erabakitzea nahi ditun piztu edo ez. Nire ustez urtetuko zen baiezko aldea. Zen eta Bilbon bizi den jendea azkenean jaio zenetik, hemen bizi egon badira, ikusi dut argiak urte guztietan. Eta ez dut uste kenduko zituztela. Eta nazioartera begira ere jarriko gara jarraian, Kolonbiara hain zuzen ere izan ere armetan dagoen azken gerrilla, lehen delakoa berriro ere eseri delako, lehen aldiz ezkerreko gobernu batekin bake prozesuan aurrera pausoak emateko. Beraz atruztegin nazioarteko kazetariak emango dizkigu xehetasun guztiak. Bi aldeetako ordezkariak batu dira Caracasen, Venezuelan. Prozesua 2006an hasi zen, baina bertan bera gelditu zen 2019an. Orain Gustavo Petrorekin berriro heldu diete elkarrizketei. Negoziazioen agendak 6 puntu ditu nahiko abstraktuak izan daitezkeenak, baina oinarrian lanketa sakon bat dutenak. Lehena, gizartearen eskuhartzea baloratzea da bakea eraikitzeko prozesuan, ondoren badaude bakea eta demokrazia, bakeerako transformazioa, biktimen aitortza egitea, gatazka armatuaren bukaera dekretatzea eta azkenik implementazioan lan egitea. Puntu hauek herrialde bermatzaile batzuk dituzte, Kuba, Norvegia eta Venezuela direnak, eta prozesua hasi zenetik Brasil, Txile eta Mexiko batu dira. Eta herrialde laguntzaile gisa Alemania, Suedia, Suitza eta Espainia egonen dira. Negoziatzaileen artean badaude gobernuaren delegazioa, badaude senatariak eta baita eskuineko alderdietakoak ere, militarrak eta noski askapenerako ejertzitu nazionalaren delegazioa. Beraz, badago programa bat, badago asmo bat eta pausuak egitate bat dira. Aurrera pausoak, pauso bakerako bidean, Kolonbian eta gobernuaren ordezkaritzaren erdia gainera emakumeak izango dira, Beros Atruztegi, zenolako garrantzia du bake prozesu batean emakumeen presentziak? Francia Márquez lehendakari ordeak argi adierazi du bakea ezinbestekoa dela emakumeen eskubidei buruz hitz egiten hasteko,
Eta horretarako alderantziz, emakumeen eskubideak aitortzea oinarrizkoa dela bakea lortzeko. Lehen aldiz, emakumeen eskubidei buruz mintzo den botere esparru bat sortu da, eta Marquezek zalantzarik ez du bakea eta giza eskubideen defentsa emakumeen parte hartzearekin soilik izanen dela posible. Berdintasun ministeriotik proposamenak luzatu dituzte bakearen alde eta eskubideen aitortzaren alde egiteko, azkena zaintza erdigunean jartzeko proiektu bat izan da. Benetako erronka izaten ari da, ze hortxe daude zalantzak. Nola sortu Kolonbiako errealitate guztiak bateratuko dituen proiektu bat. Nola izendatu eta aitortu emakumeek eta normatik ateratzen diren pertsonek dituzten zaintza beharrak. Hiri gehienetan bideak badaude, azpiegiturak badaude, baina beste askotan oraindik ez dago deus eraikia. Lurralde bakoitzeko ezaugarriak kontutan hartzea beraz, ezinbestekoa izanen da plangintza bat sortzeko eta horretarako sektore guztien partaidetza beharko dutela aldarrikatu dute ministeriotik. Kolonbiatik Perura egingo dugu salto izan ere, azken egunotan milaka eta milaka pelikano hilik agertu direlako hegazti gripearen ondorioz, Bero Satrustegi, zein dagoera? Bai, ikusgarriak eta benetan kezkagarriak dira irudiak. Espezierik kaltetuena pelikanoa izan da, Peruko gobernuak adierazi duenez. Antza Perura hegazti migratzaileek eraman dute hegazti gripea delakoa, iparraldean hasi eta hegoaldera joan da, joera kronologikoa eta geografikoa erakutsi dute mapek. Hala ere, Fernando Angulok, ornitologia eta bioanistasun zentroko ikertzaileak argitu du, jazoera honek ez duela pelikanoaren biziraupena arriskuan jarriko. Peruko gobernuak herrialde osoan 180 eguneko alerta sanitarioa deklaratu du, hegazti hauek Peruko hainbat puntutan topatu direlako, batez ere kostaldean. Ekuadorrek ere hartu ditu hainbat neurri, adibidez 40 aldian sartuko dira gaitzonengatik kaltetuak diren nekazaritza ustiategiak. Hala ere, jakinarazi da ez dela gizakientzat mehatxu bat, baina Angulo ikerlaria ados agertu da gobernuak harturiko neurriekin, bada ez bada, dio, horregatik Minsak, Peruko Osasun Ministerioak, prebentziozko hezkuntza sanitarioa eskaini die arrantzaleei eta baita gertu bizi diren herritarrei. Eskerrik asko Veronika Satrustegi, eta gurera itzulita kulturaren eskutik bihar ordu gutxi gelditzen dira aurtengo Durangoko azokari hasiera emateko, eta jakin ezazue Hamaika Telebistatik zuzenean eskainiko dugula 24 orduko zuzenekoa, 24 orduko informazioa, eta bain zuzen xehetasun horiekin utziko zaituztegu, mundu zabalean zehar ikusteko aukera ere izango delako Smart TV aplikazioaren bitartez. Jarraian izango gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiarekin, lehenago aurreratu dugunez, gaurkoan Pilar Garaialde izango dugu gurean, Egiari Zor Fundazioko kidea. Orain arte. Ezinak izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztan da. Dugu eztan da. Geldi ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gainen. Aldiz irudikatu zaitut nire belarrira xuxurlatzen. Bai, orduak agortu zure gorputzeko azal guztia zeharkatzen. Gerritik heldu nazazu gaur bekaturik ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo-goxo itzegida
dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat, guretzat, gorde ditut musu eroenak, guretzat, debekatutako jolasak, guretzat, amaiera gabeko bidean, gau bakoitzaren ostean dator, egu sentirik ederrena, orain bizitza guretzat da. Durangoko azoka, zuzenean 11an, azaroaren 7tik 11ara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Kaixo, gaur Donostia eta Iruña lotzen dituen A15 errepidea hartu dugu. Eta nora goaz? Araitz bailaran kokaturik dauden Araitzeko 3 udalerri ezagutzera. Uztegi, Gaintza eta Arribe. Sorpresak ere izanen ditugu, Etorri nahi? Goazen. Zoragarri batean gaude, nora ekarri gaituzu? Pues Gaintzako Arezko kablera, hobeto esan. Antxonea gaztandegian gaude. Bai. Bueno, hemen justo Ikuiluan gaude. Bai, hau Ikuilua. Zuek nortzu zarete? Zuek, Antxonea nortzu zarete? Kontra, errekan gora dozen izokinen atzera, zutaz espero duten guztia, ez egitea. Xaguk neguan etortzen die, menditi, hemen mendi dago, hemen ondoan, etxe ondoan, ez? Eta hori txiki gazukita. Sokaldean, karo, ni goiz jekitzen ez? Goizeko 5 jekitzen naiz. Eneritz, Gaintzan, musikak Nafarroan, Gaintza. Egia da, esan diazu hain dela gutxi, enuen enekien, Goierrin ere badela Gaintza, Bada. Ona ala txarra, perspektiba kontua dela. 11ak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera 11 telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu 11 aplikazioa. Aukeratu 11. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Eskerrik asko. Beiok Justizia eta Barne Ministroiak aitortu du orain Intxaurronon egiten ziren torturak ere horien berri bazutela, ez? Zergaitik ari dira horrelakoak orain ezaten komunikabideetan? Bueno, nik uste hor gauza baino gehiago daudela. Estrategia badaula, paradigma aldaketa badagoela ere bai. Ez dakit estrategia horrek zenbat helburu o zenbat gauz nahi ditun, baina dutik gabe bat da, lehen ukatu egiten zuten, bereiak ez zuten egin, bereiak ez zuten zer ikusik, ez dakit zer bakin nun, eta gaur egun, esaten dute bereiak izan ziela, arro esaten dute gaina, erabateko zigor gabe sentitzen direlako, impunitateak babesten dituela badakitelako, eta gainea azaldu nahi dute
hori egin zutela egitea zeukatelako, ezta? Eta nik uste nahi dutela gizarteak, osea, jendarteak, hori onartu dezala gauz naturalena eta normala bezala. Eta hori benetako aberrazio bada. Osea, demokrazia baten benetako zea bada. Inok pentsatuko luke beste gobernu batzuk indituen zenbait gauz oain ontzat hartzea eskatuko balitze, osea. Ez, laurez. Zein ondorioak arri beharko lukete horrelako adierazpenek? Bueno, hasteko beharko luke fiskaltzak ofizioz bidea irikitzea. Adibidez, Barrio Nuevok, batetiken kontatzen du berak laguntze zitula eta ez dakiz zer, Maraiena hor da, baina Larretxean are hor aitortzen du, ez da. Eta gainean, zeheratan, eta fiskaltzak ofizioz hasi beharko luke, ja, Belloken kasuan ere bai, Zergatik, horrere, perla asko bota ditu, Bellokek. Eta gero, beste alde, egon beharko luke egungo gobernun partetiken alako zea bat, aitortza eta adierazpen garbi bat, ez da, non batetiken bere erantzunkizunek eta bere ardurak aitortzen ditun, ez da, eta baita ere aldentzen dan bere garaien PSOE gobernuntze gola gauza edana gertatu ziren. Baina gaurko PSOEk? Baina ez bakarrik gaurko PSOEk, eske alderdi politiko gehiago ere badaude hor zipristinduta eta erantzunkizune dituztenak. Ezta? Eten gerra zikinetzen hasi galekin, edo etzen hasi torturak, gauza edanak ez ziren PSOE gobernukin hasi, lehen hautiken ere bai. Orduan, dudigabe fiskaltzak hori, eta bestetiken adierazpen garbi bat aitortuz eragindako mina eta nolabait kondena bat egin ez horri. Zein iruditu zitzaizun Espainiako gobernuaren jarrera Barrio Nuevorekin azalpenen ostean? Lehen esan dut aberrazioa, onartezina, erabateko onartezina. Gobernuarena eta gero hor baita ere behi da komunikabidek, ez da. Hoi Espainin nun zabaldu da, isildu egin dute. Telediariok edo, ez dakit, beste, Euskal Herrian egontzan notizi ematetiken aratago, Espainin nor jakindu oso jende gutxik. Oso gutxik. Ez onartezina da erabat. Eta gaina, beharko lukela gaur egun, lehen esan detena, adierazpen garbi bat, eraginduten minaren aitortza eta aldentze bat. Aipatu duzu, ezta, Espainian, agian Euskal Herrian izan ez zuen arrabotza, ez zuela izan Barrio Nuevoren adierazpen horiek, Bellokekin gauza bera gertatzen ari dela esan daiteke, zergaitik uste duzu hori? Gertatzen ari dela, Espainian ez dela horren besterako arrabotzik gertatu esandakoak esan ostean? Nik uste hor eragin handia dauketela komunikabidek. Fiskaltzak izan beli mazun ofizioz zerbait. Gobernuak egin izan beli mazun adierazpen bat, esan diten terminoetan, hori nolabaite beste zabalkuntza bat izango zuken gizartean, baino fiskaltzak ez du ezer egin, gobernuak ez du ezer egin, eta komunikabidek ere isildu egin dute. Eta biktima gisa, zer sentitzen duzu horrelakoak min eta berriro entzun behar dituzunean? Humilatu nahi gaituzte, gure mina erabat gutxietzi nahi dute, eta ez da adierazpen hori bakarrik, pentsa, zenbait ekitalditan, zenbat zeatan goresten dituzten, zenbat kondekoratu dituzten, zenbat gai judizializatzeko bidea moztu duten, guri violentzia guregan eraginduten eragitu duteren hoiei, ez? Eta noski dala mingarria eta noski dala kezkagarria baita ere, ez? Sortu nahi dan gizarte zoru etikoa. Non uste duzu duela pisu gehiago impunitateak
eremu judizialean, sozialean, edo arlo politikoan? Bueno, hau estatu afera bat da, eta instituzionalen erabaki asko hartu die, politikoan ere bai. Judikatura bere ere instituzioa da, eta indar handia duen instituzioa da. Eta ez dakit panik. Ez dakit panik sailkapena nola egingo nuken. Instituzioetan dudari gabe, baina instituzioetan sartzen die politikoa, judikatura, en fin. Baina impunitatea egon badagoela argi. Bai. Horrez da zalantzarik. Norbait zalantza egite badu ikusi besteik ez dauke ze arrotasunekin kontatzen ari diran. Bueno, eta ze gertatu dan, tortura kasokin adibidez. Zein gutxi eraman ahal izan die, epaiketa. Han, ze gertatu da. Kaso baten sententzia bat kondenatori batera danen, gero Supremoak zehatu ditu, anulatu ditu sententzia horiek. Baten bat edo beste atera da, noski Jose Arregina, nola ez ba. Baina oso gutxi. Eta baten bate onda, kepa hurran uste dela, kepa hurra igual. Estrasburgo aitortu behar izan zuen hor, torturak izan ziela, Espainiako zeak ez, eta hori erabat ere impunean egin dute. Baina, gainea, ez da bakarrik zigor gabetasun eduki dutela, eske, gainea, kondekoratu dituzte, kondekorazio bakoitzek, gainea, diru bat darama, auspotu dituzte, eske, ez da bakarrik ez dutela sententzia kondenatorio bat euki. Eske, aratago dijoa, erabat auspotu dituzte. Egiari Zor Fundaziotik urteak daramatzazu ez, biktimen aitortzea, reparazioa eta egiaren bila, esango zenuke azken urte hauetan aurrera pausorik eman dela? Bueno, baina urte asko baino lehen ez ginen existitzen, Galeko biktimaren bat, baino etzan lotzen, hori etzan lotzen gaina estatu terrorismoarekin edo estatuaren violentziarekin. Gutaz batzutan hitz egiten da, indarkeriaren biktimak, giza eskubideen urraketaren biktimak, biktimarioik ez bagendeke bezala. Eta batzuk aitortza ofiziala jaso dugu, baina horreniken milaka pertsona daude aitortza hori jaso gabe, baina milaka. Hor daude torturatuk, hor daude violentzia polizialaren ondoriozko biktimak, hor daude kartzela politikak eragindako biktimak, hori denak aitortza gabe. Oain, bai, badaude baita ere bideak, bai instituzio batzunak, eta egiten nahi dienak alako erroldatze bat biktimona, eta oain dela 10 urte, ez genuken pentsatuko agian momentu enten gauden puntuan egotea lortuko genunik. Baina, alare, erraldatze horiek hori hor daude, aitortza horiek hor daude, baina hainbesteko diskriminazioa jasotzen dugu, hain desberdin tratatzen gaituzte, hor parekotasuna iristeko oraindik bide asko falta da. Baina hain dela 10 urte adibidez, baina hobeto gaude. Azken egunotako berri bada, Espainiako gobernuak Usurbileko udalari exigitu diola plaza baten izena aldatzea, plaza horrek Jose Martin Sagardia izena zuen, zuzen ere Batallon Basko Espainolen biktima izan zen Sagardia, zenolako irakurketa egiten duzu? Bueno, barrio edo kale badake. Ez duzu beste izango. Egiaren bidean, askotan aipatzen da informazio klasifikatuen legeak, edo sekretu ofizialen legeak, zenbaterainoko pisua duen honetan. Badirudi, erreforma bat ontzen ari dela Madrilgo gobernua, baina dokumentuak luzaroan sekretupean gordetzea omen da proposamena. Zer deritzozu? Bai, 50 urtez gordetzeko. Horrek esaten duena da, guk egiarako eskubidea ukatzen zaigula, eta, lege hori kenduko balute, eta dokumentu hori desklasifikatzen balie, zer ez litzekaterako horre. Eta guk, beste da nortu bezala xe, egiarako eskubidea daukagu, eta justiziarako eskubidea daukagu, eta lege horrek lehen zegoen bezala egoteak eta orain proposatzen bezala egoteak, egiarako eta justiziarako bidea izten digu erabat.
Horretarako borondaterik ez dagoela erakusten du horrek. Noski ez dago borondaterik, baina zalantzai gabeko borondaterik eza, eta gainea, euskalo zenbat alderdi politiko, zenbat erakunde dauden zipristinduta gerra zikinean eta estatuaren bortizkerian. Agerikoa da ez, lehenare aipatu duzu lehen eta bigarren mailako biktimak ere badaudela, oraindik ere aitortu gabekoak, bizikidetza demokratikoaren kontzeptuari tiraka, zer barne bildu beharko luke horrek zure ustez? Bueno, bete beharko luke. Biktima guztik, tratu berdina izatea. Aztertu beharko litzeke zer gertatzen den gaur egungo eredu judizialarekin. Zeren, batzui erabateko zigorra, baina oso sorik zehatzen zaie, eta beste batzui impunitatea ematen zaie. Claro, hola ez dago bizikidetza demokratorikorik lortzeik, eta beharko luke baita ere, kontutan edukitzea, gatazka politiko bat egon dela. Gatazka politiko horrek oraindik irauten dula, eta horri heldu beharko zaiola. Zeren, edozein gizartek dauk eskubidea, bere oraina eta etorkizuna garatzea, bizikidetza hon baten eta planteamendu demokratikoetan hitz egiten ere baldin bagia, bere oraina eta bere etorkizuna erabakitzeko eskubide osoa eduki behar du gizarte horrek. Hori aitortu behar zaio. Lehen aipatu duzu baita ere ez, Espainiako gobernuaren aldetik borondate eza dagoela, egia azaleratzeko, sekretu ofizialen legea moldatzeko. Uste duzu honek lotura duela, inposatu nahi dutela marko jakin bat? Bai, zalantzari gabe, inposatu nahi duten markoa da, irabazlek, garailek, eta galtzailek. Hori inposatu nahi dute argi eta garbi, eta hoi ez da parametro demokratiko bat. Ez da. Eta ez du inun funtzionatu. Demokrazia ari baldin bagara, Bai, marko horretan ez zenolako bizikidetza zenolako bakea ereki daitekeen, ez? Claro. Bai, ezin dena da planteatu, batzuk garaile, beste batzuk galtzailek, hemen ez dago arazo gatazka politikorik, batzui erabateko zigorra eta legearen pixu guztie ezarriko zaie, beste impunitatea emango zaie, eta hori da, momentu honetan jarri nahi duten eredua, eta hori ezinezkoa da. Ondarte ezina da. Esango zenuke urterik urte, denbora pasala, Euskal Herrian agian beste kontu batzen, baina bertsio ofizialak alde batera gelditzen ari direla? Bai, ari da kostatzen, Ari da kostatzen, baina bai. Eta beharrezkoa da gaina, bertsio ofizial horiek kentzea, zatik bertsio ofizial horiek egin dutena da, nola baite tapatu, ezkutatu gertatu zana, eta violentzia hori zehatu zutenak impunitatean babestea. Eta, baina, bai da, pixkanakari da, nahi. Ez dakit hain momentu da burura datorkit zabaltzaren kasua ez da. Juezak esan zuen, Guardia Zibilen bertsioa zola balekoa beraren zat, eta Eusko Jaurlaritzak 2/2016 legeren zean egin duen ikerketan beste kontu batzuk azaldu ez. Instituzioen aldetik hortaz ikusten duzu ere aurrera pausuak ematen ari direla gai honetan? Bai. Euskal Elkarte Autonomoan 2016 lege horrek albidetu du, momentu duntan uste 82 daudela biktimak aitortuk, oraindik asko gelditzen da egiteko. Baina, bai, eta Nafarroan ere badago ja bidean zerbait importantea izan da hori. Lege horrek ere bere hobekuntzak beharko lituzke eta saiatuko gea, hobetu dadin. Baina, bai. Baina beste alde,
ez dakit banik, Eusko Jaurlaritzak, adibidez, amnistiaren babesaren egunean, ez da, ura konmemoratzeko erabili zuen metodoa, bozera mailek esalditxo bat esatea, bi egun lehenago, ez du uste horrela denik. Eta aitortza ofiziala jasotzen nahi duten biktimena, ez da zabaltzen eta ez da gizarteratzen, horre, igual, hobetu leike. Legei buruz ari garela eta memoria izpide dugula ezin dugu alde batera utzi memoria demokratikoaren legea, Madrilen onartu dena aurten, zenolako balorazioa egiten duzu horretaz? Positiboa. Egia da, erakunde memorialista batzuk aurkatera direla, baina lehen zegoenarekin alderatze baldin badugu asko egin du aurrera, asko. Hobetu beharko da, bai, baina ondo ikusten dugu, bai. Belaunaldi berrietara begira, batez ere, baina egunetik egunera ez, eta urterik urtera gertatutakoa transmititzerako orduan ez, nola ikusten duzu gaurko gizartea? Informazio botere handia du, ez da? Zuzen bat informazio gehiago daukezun, zure pentsamentu kritikoa ere bestera bat ere ikitzen duzu. Ez di garai honak horretarako, ez gai hontan eta beste batzutan, baina bat gai hontan, ez da? Halako desmemoria bat nahi da, batetiken, nahi iruditzen zait, eta badaude saiakerak revisionismo historiko bat egiteko eta beste zera batzuk eman nahi izateko, ez? Eta ez da asunto ona. Nola esan. Nola uste duzu bermatu daitekela memoriaren transmisio hori egia justizia eta erreparazioaren bidean? Bueno, bideak jarri behar dira, zenbait instituzio, zenbait erakunde bat ari dira lanean serioski, ez da, memoria errekuperatzeko, eta hoiei oztopo ez ezio jarri behar, erraztu behar zaie, errespetatu behar dira, eta lehen bertsio ofizialak aipatu ditugu, ez da? Horiek alboratu eta egia azaleratzeko mediok eman behar dira, bai. Bide honetan, ikusentzunezkoek zenolako pisua izan dezakete, azken aldian ikusten dugulako, ez, pantalla handian, zineman dokumentalak ikusentzunezkoak geroz eta gehiago ari direla gai hau tratatzen, ez, biktimen memoriari buruzko ikusentzunezkoak egiten, baina zer den itzozue, guztiak dira konponbiderako bidean, guztiak dira erreparatzaileak? Ez. Pentsa, igual badaude 78 pelikula etari buruzkok. Hasi, komando txikia hau eta... Bueno, ez? Haien helburu askorena zan, desprestigioa bilatzea, bueno, bersio jakin bat ematea. Gero, badaude bestalde, beste dokumental batzuk eta era serion eta objektibo egon landu dienak, ez da. Nik gutxi batzuk ikusi ditute. Baina ikusentzunezko sekulako potentziala daukea, sekulakoa, eta orduan izan leike onerako edo txarrerako zein den helburua. Duela 3 aste edo, lau aste ez izango, Ayusok saritu zuen dokumental bat. Etari eta euskal konfliktuari buruzkoa, bere helburue agian ez da onerako izango, nola esan, ez? Errelato batzuk ere inposatu daitezkela horien bitartez? Bai, errelaton gerra dago, bai. Agian beti egon da, baina bai. Nola uste duzu gaindituko dela hori? Edo zin izan barko lukegakoa? Honestidadez, lehen esan dut erakunde mordo batera objektibo eta honestuan lanean ari direla, eta haiei bidea eman beharko zaie, eta... Ez da lan errexea izango, Baina hortze, jarretuko duzu ezok ere. Bai noski, dudik gabe. Pilar Garaialde, Egiarizor Refundazioko kidea, eskerrik asko, gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei, aukera mateagatik. Horren arte.
Eta tarte baten ostean itzuriko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Ez alduzu 11 ikusteko aukerarik. Hau bukatu da. Aplikazio berriari esker edozein etxetatik ikus daiteke. Eduki guztiak euskaraz ikusteko aukera paregabea zure Smart TV-an. Hamaika, edozein etxetatik, zugandik gertu. Bilboko udalak Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria Irratia omendu ditu Euskararen nazioarteko egunaren testuinguruan. Izan ere, aurten udalak eskertu eta ikusarazi nahi izan du programazioa osorik euskaraz ematen duten ikusentzunezko hedabideen konpromisoa. Bilboko udalak Euskararen nazioarteko eguna ospatu nahi du. Urtero bezala, gure hizkuntza, gure euskara, modu batera edo bestera zabaltzen eta bizirik mantentzen lagundu dutenei omenaldia eginez. Gaur, programazio euskera zabaltzen duten ikusentzunezko tokiko komunikabideak ditugu protagonistak. Zorionak Bizkaia Irratia, zorionak Bilbao Hiria eta Hamaika Telebistari ere zorionak. Hala, Euskal Komunitate Digitalean erreferentziazko euskarazko telebista izan da Hamaika, Bilboko udalak Euskal Metropolian hasi den hedabideari Hamaika Telebistari aitortza egin dio. Izan ere, ezinbestekoa da erakunde publiko eta sozialen babesa, publikoa ere baden telebista zerbitzua kalitatezkoa izateko eta baldintza duinetan ekoizteko. Gauzak asko aldatu dira eta asko zaildu dira. Telebista guztientzat, baina bereziki gurea bezalako txikientzat eta euskaraz dihardugunontzat. Horregatik oso garrantzizkoa dira aitortzak, eskerrak eman behar dizkizuet, zorioneko gu, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiriarekin elkarlanean gauzak egin izan ditugu, seguramente gutxitxo, baino egin ditugu. Eta gehiago egin beharko ditugu euskarazko sektore honetan aurrera atera nahi baditugu gauzak. Omenaldia abenduaren 2an egin dute Bilboko udaletxeko Arabia Aretoan. Bada aburto alkateak omendutako 3 hedabideetako lantaldei esan dienez, euskara ustez emititzea da euren ezaugarria berezi egiten dituena. Bada udalak dio Bilbo gero eta euskaldun baten bultzatzaile direla Hamaika Telebista, Bizkaia Irratia eta Bilbo Hiria. Zuen ezaugarria, guztion ezaugarria, berezi egiten zaituztena. Bilbo gero eta euskaldunago baten bultzatzaile zarete. Bilbotarrek euskaraz hitz egitea eta harremanetan sartzea eta euskaraz bizitzea sustatzeko eragileak zarete. Indako lana inmensoa da, Bilbo handia baino handiagoa, 14 urte betetzera goaz emititzen hasi ginenetik, eta esker honez hartu dugu eta pozik, behar dira horrelakoak. Eskerrik asko batez ere Bizkaia Irratia, Bilbo Hiria Irratia eta Hamaika Telebista. Indeseables berez da hitz bat, goberno frantsesak erabilizuna 1918, gero nazi garaian ebai,
hor pixka kontrolatzeko bertan zeon jende politikoki arriskutsuek ikustezinak eta hola, eta beste hainbat isturi zeuzkebenak. Komisaria da erakusketa honen Pidasolas, eta beak esateu, indeseables hitz hori, gaur egunin edala oso erabilgarria ez, ze gaur egunin hainbat indeseable dauzkau berriz egizartien. Eta bat aizpadie hainbat gatazkatatik eta bat aizbat gerra gatazkatatik iesi datorren jende hori ez, Europan hola ikusike daudenak. Ze ikusileik hemen lanak, bat aizpada arte garaikidie, gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dila planuek, marrazkisek eta hola, eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko ez. Erakusketa lau esparrutan bezala do pixkat esplikatuta ez, baino esparrua bestekin hastea. Eta kronologikorik ere ez da bata bestien atzetik dijuen epe batzutan einde. Ze bai konfliktuek eta bai kontatzean hau indala mende asko lazan, eta gaur egune hola da ez, azkena daukeu, Rusia eta Ukrainian arteko gatazkau. Gaur egungo hartie, nahazte dugu, 15. mendeko obra bateko baitea reproduzio batzukin, liburu batetik ekarri ditxeunak ez, Biblioteka Nazionalen dauna Madriden, eta hori kontatzea, lehen kontatzen berdine, eta gaur honin gertatzen nahi dana ez, oso antzekue. Ze azken baten da, beak esaten bezala komisariak, gatazka o violentzio indarkeri baten historioa da ez, da indarkeri hori nola erabiltze ben estaduek eta hola, ez hola pentsatu gabe, baizik eta horrekin kontrol badezela eta horrekin sortzeie gerrak, erbesteak eta hori dana. Dokumentazio honetan esan detena, marrazki hauetan da, batzue die goian oso ezaune dana Desastres de la Guerra o bilduma, Santelmo indala gutxi erosi duna, 5. argitalpen bat, eta gero Zurikeko artxibo baten dauden kurseko esparruen eontzin presuek eindeko hainbat eta hainbat marrazki oso gorradinak, eta 80 bat ekarri diteunak oso bilduma onkigarrixe da eta oso berezi zerie. Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahi edan. Eta gonero lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Baita ere gurekin aste urtero bezala Carmelo Aranda, eguerdion. Eguerdion, bai. Osakidetzan dagoen krisia hitz egingo dugu lehenik eta behin, aspalditik datorren krisia, sindikatuen arabera eta langileen arabera ere askotan ere jorratu dugun gaia, baina krisi horrek estanda egin du, Donostialdeko esian azken egunotan izan ere bi zuzendari kargutik kendu dituztelako eta horren ostetik etorri direlako arrapadan ere dimisioak, ezta? Atzokoan 3 egunen ostean eman zuen egin zituen adierazpenak, Gotzone Sagardui osasun sailburuak lehen aldiz, eta purgaketa hitz egin ezin dela aipatu zuen, apokalipsia dela ere ezin daitekela esan, hitz horiek erabili zituen, eta gertakari kate baten ondorioz, egoera honen aurrean gaudela azaldu zuen sailburuak, itxitzat jo nahi izan du gaia, eta bide berri baten hasiera dela ere nabarmendu zuen, entzungo dugu. Donosti aldea eziko zuzendaritza berriak eta Osakidetzako zuzendaritza nagusiak Osakidetzako zerbitzu sareari buruzko ikuspegia bera dute. Eziak
ospitaleak eta zuzendaritza taldeak Euskadiko osasun zerbitzuaren asistentzia sareak ordezkatzen duen osotasunaren alderdiak dira eta elkarri lotuta daude. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du eta guztien artean jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea eziaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Pero zenuten bestelako adierazpen batzuk gertatu denaren ondoren? Uste dut espero ez. Gauzia da, Sagardui karguan dagoenetik 3. krisia izan dela hau, oroitzen zaret, lehenena izan zen bakunena, AJ-aren kargu edo zinegotzi izan ziren bi buru, edo Osakidetzaren buru bakuna uziela herritarrak baino lehen, gero bigarrena Osakidetzaren modelo berri bat implantau nahi zauenian, esan zauenian, hori kontsultak telefonoz edo bideo deiaz egingo dutela edo egitea ondo egongo zela esan zauenian, eta hirugarrena hau ez. Niretako hemen, krisi honetan aldaketa bat dago ez, eta da Osakidetzaren ospitalen jefeak eta zuzendariak protestau dutela ez, eta lehengo aldia da dimisioak egon diela. Hortaz, Osakidetzaren alto karguekin adoz ez da zen medikuak eta zirujanoak ordaintzen ari dira zer horien kontra egotia ez. Erakusgarria da ez, guztiak aurka kudeaketa horren aurka egotea eta dimisioa eman izan da aia batekin da. Nik uste dut hau da Jaurlaritzak eta EAJ Jaurlaritza barruan izan duen krisirik larriena behar bada. Eta horren motivazioa da hartu duen dimensioa, ez da? Maialenek ondo esan duen bezala, mediku erizainek eta burue gainera hartu dutela une honetan kritikaren eta hain zuzen ere gauzak zuzentzearen erabakia planteatzea, ez da? Orduan, Gotzone Sagardui gelditu da momentu honetan, nori agindu gabe, nolabait esan, ez da? Eta hori benetan larria da, Osakidetza bezalako erakunde batean pentsazazu, Donostiako ospitaletan hainbat milaka gaixo daudela zaindu beharrekoak, ez da? Eta hori egune honetan, Osakidetza sistema bururi gabe aurkitzen den momentu batean edo burua galduta, hobe esan da, ez da? Baina ez da gaur eguneko krisia, oso aspalditik dator. Da nik uste hor sakondu behar dela jakiteko, ja 80. hamarkadan, hau da, duela 30 urte, Iñaki Azkuna izeneko bat, medikua eta Osakidetzaren zuzendari orokorra izan zen garaian, hasi zuela bide bat. Berak deitzen zuen publiko-pribatu elkarlana edo kolaborazioa, baina benetan egiten zuena da Osakidetzan agertu, baina medikuntza pribatuaren sarea babestu. Eta horren ondorioz gelditu da, hemen bertan daukagu, IMQ, hau da medikuntza pribatuaren templo nagusia den horretan, baina Azkuna dago aurrez aurre eskultura batean, horrek adierazten du, ez da? EAJ bide hori aspaldi hasi zuen, eta jarraitu egiten du, eta gero eta gehiago nahi izan du sakondu bide horretan, hau da. Sistema publikoa eskeletoan utzi eta ondorioz sistema pribatua elikatu eta gizendu. Eta nik uste hau beste ondorio bat besterik ez dela. Klaro, ze gertatu da? Osakidetzako profesionalak egunero dabiltzanak konstatatu egin dute hori, ikusi dute beraiek geroten meharrago ipintzen dituztela, gero eta lan handiago egin beharrean, da ez tira llegatzen, da baldintza gero eta okerragoak, eta orain aitzakia da konzentratu eta nolabait esan saretu nahi dutela, baina hori aitzakia da, benetan gertatzen dena da, osasun sistema publikoa pobretzen eta ahultzen ari direla, intentzio politiko sakon batekin, politiko ideologikoa da sistema pribatua elikatu.
Nik uste hori dela fondoa. Bien bitartean, jaurlaritzaren ahotik entzun dugu behin eta berriro, ez? Publikoaren aldeko apustu hori badutela. Bai, hori izaten dute, eta gero, Donostiaren ospitalen gerente bezala Agustin Agirre jarri dute, ez? Eta nik ezagutzen dut Agustin Agirre, Deba Goieneko zuzendari izan zen, eta operen irregulartasunak jakin eta bermatzen zituenak, ez? Eta ope salatu zuten anestesistek, bere aurka kriston kritikak egin dute, Agustinen bere zuzenpean, tratu txarrak eta lakoak jasan izan dituztela, eta azkenean, nire uste, hirutik bik bere kargua utzi dute, ja ez dira anestesistak Arrasateko ospitalean, hortaz, ikusten dugu, zer nolako kudeaketan nahiko duten, mendik aurrera gure ospitaletan, Arazoa aspalditik datorrela horixe aipatu duzu eta horixe zabaltzen dute ere alderdi politiko batzuek eta sindikatuek. Entzungo ditugu zenolako erreakzioak sortu duen Osakidetzan piztu den azken krisi honek. Estamos las guipuzcoanas muy, pero que muy preocupadas. Sagarduik erakutsi du bere erantzunkizunei ihes egiten diela. Azken urteotan bizi izan den krisi politiko eta instituzional handienean. Uste dugu ez lukeela sailburu izaten jarraitu behar. Pero genuen azalpenak ez digu eman. Que no se quiere oír a los profesionales y a las profesionales de Osakidetza. El gobierno vasco debería tomarse en serio a Osakidetza. Gertatzen nahi dana guretzako oso larria da, baino zoritxarrez ez da berria. Ze guk sindikatu bezala ezautzen deuna, mai sektorialean negoziazio mai sektorialean gertatzen da, Osakidetzako zuzendaritzak alde bakartasunez jokatzen dula. Zenolako neurriak uste duzu hartu beharko liratekela hemendik aurrera? Nik uste dut Osakidetzak eta osasun sistema publikoa behar duela oso bestelako estrategia bat, da beraz oso bestelako arduradun politikoa behar ditu. Behar ditu benetan sistema publikoa bermatu, babestu eta zabaldu nahi duten ordezkariak eta politikariak eta agintariak. Baina hori ez da gertatuko, nik uste dute, aiota agintean dagoen bitartean hor. Ez da gertatuko zergatik, konturatzen bagara, eta hau iaia tesi bat egiteko gaia da, konparazio bat egiten badugu hemen gertatzen ari den krisia, eta krisi hori nola gorpuzten den gainera profesionaletan, da profesional buruetan, konparazioa Ayusorekin egin behar dugu, hau da Madrileko eskuinak eta hemengo eskuinak jokabide beretsua bide bera daramate, ez da, Ayusok egiten duena eta provokatzen dituen erreazioak eta orain hemen, lehenengo Bilbon da gero Donostian gertatu dena, oso parekoa dira. Eta hor arrazoi batzuk egon behar dute, arrazoi konkomitanteak edo konvergenteak. Eta hain justu dira, zenbat maite duten, alako politikariek, bai PP-koek eta bai EAJ-koek sektore pribatua. Hori bere gintzat marra gorri bada. Hau da, arlo guztietan, hezkuntzara basoaz, beste horren beste, hezkuntzarako lege berriaren proiektuan ere, proiektua baino haratago, EAJ hor dabil, azpiti tratutan PP-koekin eta ikastetxe pribatuekin beraien egoera bermatzeko eta beraien gizentzea ziurtatzeko etorkizunean. Medikuntza pribatuan gauza bera gertatzen da. Hor dago arima bat, eskuinaren arima. Eskuinaren arimak dituen helburua beti dira pribatua elikatu, enpresarioak elikatu, beraiekin bat egin, eta sistema publikoa ondorio zauldu. Eta mantendu eskema bezala, baina eskema ailegatzen ez dena. Claro, bide horrek nora garamatza? Kontuz, ze horrek darama, estatu batuetan daukaten osasun sistemara. Hau da, aberatzek ziurtatuta daukate, egundoko kalitatezko medikuntza ordaindu egiten dutelako eta ondo ordaindu, eta diru asko ez daukatenek, joan beharko dute, gelditzen den sistema horretara, ez da, sistema publiko baina residual batera. Hori da arriskua eta arrisku larria da. Horregatik,
Nik uste dut hemen beste pausu bat eman behar dugula herritarrok. Osakidetzan lan egiten ez dugunok. Eta da, osakidetza publikoaren alde mobilizatu behar gara. Nik uste ezinbesteko dela orain, ez ustea bakarrik Donostiko medikuak edo Bilboko medikuak. Nik uste hemen gizarte mobilizazio zabal bat behar dela, eta urgentea dela, honi soluzio bat aurkitzeko. Sagarduik dimititu egin beharko luke, da hori ez da premia politiko parlamentario bat, hori da premia sozial bat. Berak eta bere taldea dimititu egin beharko lukete, nabarmendu delako beraien bideak nora daraman, ez da? Eta beste ordezko batzuk da behar bada EAJ ez den beste norbait jarri horren zuzendaritzan. Nik uste EAJ aipatu dugun Iñaki Azkunaren garaitik gaur arte, bide bat eraman du, eta bide horrek sistema publikoaren desastre batera darama. Bide hori konpartitzen duzuzuk, Maialen, lehen aipatu duzulako, ez? 3 krisi izan direla azken urte honetan osakidetzarekin lotutakoak, baina horiek ez, lehen egunotan arrabotsandia sortu zuten komunikabideetan batez ere, baina gero diluitu ziren. Honekin ere berdina gertatuko da? Nola ekiden daiteke hori? Espero dut ez, Carmelo kondo esan dau, Madrilekin badago konpareketa bat, baina hemen ez dut ikusten hainbeste mobilizazio kaleetan, eta hori arazoa da, ez gari urtetzen, ez dakit, importatzaigu bai, baina ez dakit hainbeste edo Madrilen ikusten da alako zenbat, milaka eta milaka pertsona gizatzen diela kaletara, eta nik uste hau ere egin beharko genuke hemen, ez? Sagarduien dimisioa bai eskatzen dute, eta igual bai, ez? Baina ez zindugu bastu, Sagarduien aurretik murgabe bai dimituzutu zauela, eta Jon Daurpon bai, eta ez da ezer bezaldatu, hortaz, Sagarduien dimisioarekin bakarrik ez da ezer lortzen, ez? Nire ustez, Carmelok esan dago moduan, ez? Osakidetzaren kudeak eta da arazoa, eta EAJ bertan boterean egoten den bitartean, ez dugu osakidetza aldatuko. Eta hori arazoa da, hortaz, mobilizazio gehiago, medikuek eta erizainek eta osakidetzan langileen greba gehiago, eta kaletan ikustea herritarrok osakidetza honen aurka gazela eta defendituko dugula. Arazoa gainera ez da bakarrik espezialista batzurena. Sagarduik eta hauek egin nahi dutena da reduzionismo. Esan, bakan batzurena arazoa da, diskrepantziengatik, ez ikusi dugu, da batez ere, eukidugun pandemiaren garaian da ondoren, gertatu den lehen arretarekin. Orain ari da nabarmentzen lehen arretaren krisia. Pandemia gainditzen ari gara, uste donik, baina lehen arreta oso modu okerrean planteatzen ari da osakidetzan. Krisia handi bat dago lehen arretan. Eta lehen arreta da, herritar gehienok behar duguna, eta gainera lehen nolabait instantzia arazoak dituzunean, osasun arazoak. Eta hor krisia badago sistema osoa gelditzen da dantzan. Nik uste hortik hasi behar dela. Eta neurri egiturala bai, baina zuzendaritza desegoki honen kontra hartu behar dira. Nik uste dimititu egin behar duela, dagoeneko oso argi dagoelako norabidea, eta saiatu beharko gineke mobilizazioen bitartez dabar, beste zuzendaritza bat, beste estrategia bat, bultzatzea osasun sistema publikoan Euskal Herrian. Ikusiko dugu korapiloa nola azkatzen den, esan bezala altzokoan Sagarduik eman zituen azalpenekin itxitzat jo nahi izan zuelako gaia, baina izan daiteke presio sozialaren eraginez edo eta beste gauza batzuen eraginez soka luzea ekartzea gai honek. Baina beste gai bati ere helduko diogu, gaur abenduak zei ditugulako, hain zuzen ere Espainiako Konstituzioaren eguna, jaieguna Espainiar estatuan, 54 urte, bete ditu Karta Magna delakoak eta aipatzekoa, ez? Urte luze horietan, jaztela berdin jarretzen duela, ez, hasierako testu horrek. Eta zen nolako ondorioak dituen, ez, Euskal Herriarentzat? Bai, ni oroitzen naiz, adinagatik tokatu zitzaidalako orduan, bizitzea, 1978ko abenduaren 6 ura ez da, duela 44 urte, esan duzun bezala, eta garai hartan oso nabarmen gelditu ziren gauzabi bata, hori ez zela gure konstituzio bat. Euskal Herriko gizartea eta indar politiko gehienak erabat kontra zeuden.
gero inabardura gertatu baziren ere botu ematerako orduan, baina kontra zeuden. Eta bigarren gauza konstituzio hori oso lotuta agertzen zela eta jaiotzen zela frankismoarekiko. Hau da, konpromiso bat izan zela frankismoarekin. Konpromiso sakon bat. Eta beraz, frankismoak konsideratzen zituen da Estatu Espainiar, frankismotik eraikitako Estatu Espainiar ark oinarri eta zimendarri konsideratzen zituen elementu nagusiak mantendu behar zirela, hoi ziren erregea, Franco berak hautatua, gero Espainia batua eta sistema politiko bat, bere osotasunean ikutu ezina gertatzen zen, ez da, botere militarra batetik, botere judiziala bestetik, poliziala eta egitura sozioekonomiko, ez da. Hoiek ezin zirela ikutu. Gau, galdera da, nola zen posible garai hartan ezkerreko deitzen ziren indar espainiarrak apoiatzea, PSOE eta beste Partido Komunista Espainiarra bebai, ez da, apoiatu egin zuten, ez da. Bueno, PSOE guztia ez, memoria flakoa daukate batzuk, baina Katalunian esate baterako PSZ-ek ez zuen apoiatu konstituzioa, hori kontuan hartzeko, baina eske Euskal Herrian hemen gutxiengo batek eman zion baietza. Aukera, botu emateko aukera geneukan guztietatik 24%. Claro, gero Espainiarrak esaten dute, kontuz, independentzia ezin da lortu erdiarekin, erdia baino boto kualifikatu izan behar da. Zu, konstituzio espainiar hori, gure borondateren kontra, esarri zigutena 23%ak apoiatu zuen, 23%ak. Eta gainera, bigarren datua, eguneratua, 44 urte pasa dira, gaur egun Euskal Gizartean bizi garenon artean 10%ak bakarrik apoiatu zuen konstituzioa bada. 10%aren konstituzioa bada, hemen. Ze pintatzen du hemen? Bada garaia euskaldunok geure prozesu konstituzio gilea eukitzeko, ez da? Eta gainera okerrena esarri egiten zaigu, inposatu egiten zaigu korseoa bezala, da konstituzio horren bitartez arautzen dute eta markatzen dizkigute mugak. Esaten dute, konstituzio espainiarrak ez du posible egiten hau edo bestea. Eta muga horien menpe bizi gara. 10%ak hemen mantentzen duen muga horren menpe, hori da egoera, gaur egun. Eta gainera ez, konstituzio horrek dituen gauza hon txikiak ez dira betetzen. Etxe bizitza duin bat eukitzea derecho bat dezela dago konstituzioan, eta hori ez da betetzen, adierazpen askatasuna ez da betetzen ez da, hortaz, gauza hon bakarretak, ezin dugu defendatu. Kontua da, gaur da eguna, ikusi dugu, lehendakariak ez doaz, Kataluniako presidenta ez doa, jende asko ez doa ospakizun horretara, bestalde oso itxura militarra ematen diote, hasierako momentutik musika militarra ipintzen dut, eta hor armada hor presente dago, eta zeuseratik izango da, ez da? Eta hola da, baina zein da gaur eguneko debatea hemen da gure artean? Bi jarrera nabarmentzen dira, ez da? Apurat, Humberto Eco bere garaian, halako saiakera famatu batean, esan zuen bezala, bi jarrera posible daude, edo apokaliptikoak edo integratuak. Batzuk integratu izatera abiatu dira, eta kontuan hartzekoa da. Zu konstituzioa bere garaian errefusatu bazenuen, baina ala eta guztiz integratu egiten bazara. Berak antolatzen duen sistema politikoan, azken finean integratu zara, eta hor bide horretan zoaz, eta hau kontuan hartzekoa da. Baina problema da, integratuen parean, ze agertzen zaigu hemen apokaliptikoa bakarrik? Nik uste dut hor daukagula debate sakon bat guk euskaldunok. Egon behar da beste bide bat. Integrazioa ez, baina apokaliptiko izatea ere ez. Aurkitu behar dugu alternatibaren bat, geure prozesua, gure eraketa prozesua egiteko. Konstituzio horrek ez digu balio, hori argi dago. Hori bereetako argienek ere aitortzen dute Estatu Espainiarrean, ez da, berritu behar dela, baten batek data ipini dio, esaten du, 2030erako egingo da berria eta ez dut uste egingo dutenik. Baina gure arazoa ez da hori, ez doa hortik. Nik uste guk integratzea oso aukera txarra dela guretzat, naizta batzuk, bertoko alderdi batzuk ere hori planteatzen duten praktikan. Baina apokalipsia ere ez da alternatiba bat, orduan, aurkitu behar dugu bideren bat, nik uste geure eraketa propioa bultzatzeko.
Bide luzeko eztabaida emango luke horrek, eta dagoeneko ere esan daiteke hasia dela gurean, ezta? Beste egun batean helduko diogu gai horri, memoriari buruz ere hitz egin behar dugulako gaurkoan, gogoratuko duzue Jose Barrio Nuevo ministro frankistak estandakoak, estatu terrorismoa aitortuta El Paisen egindako elkarrizketa batean, egunotan Felipe Gonzalezen gobernuko beste ministroi batek beste elkarrizketa bat eman du, Espainiare komunikabide batean, eta besteak beste intxaurrondo torturak egiten zirela aitortu du, eta jakitun zirela ere onartu du, ezta? Ez dakit zenolako sentsazioak duzuen horrelakoak behin eta berriro entzutean, ez direlako izan bi ministroi hauek bakarrik, ez? Aurreko urtean ere izan ziren horrelako adierazpenak beste ordezkari politiko hoien aldetik. Uretako ez die berriak, ez? Hitz hauek, esaten den bezala da, ez un sekreto gozez, ez? Eta ontxe, baina egia da, Espainia mailan badazela hainbat herritar eta ere behar bada aginteak, ez honi buruz ez dakitena ezebez, edo behintzat jakin izan ez nahi izan dutela urte hauetan, ez? Eta hori, pertsona horiek hau egia dela konturatzea edo pertsona horietatik entzutea oso garrantzitsua da, ez? Intxaurron tortura egon zen, eta hori ez da inork ez dago inventau, baizik eta pasaden gauza bat da, eta hainbeste urte egon dia eskutatzen saiatzen, eta ontsa esatia niretako garrantzitsua da, ez? Berandu, eta ez dut uste inork ordainduko dauen bertan pasatzienak, ez? Behiok, justo ministroa ez, esan da, Galindok ez zuen egin zuen gauza bakarra pertsonak torturatzea da. Hori da izan bada gauza bakarra, ez dakit, ze nolako astakeriak egin espero dute, egitea. Baina begira, ari gara zorionez, batez ere geure aldetik hasi garelako gauzak ikertzen, ari gara argitasun puntu batzuk egiten. Pako Etxebarriak eta bere taldeak egin duten lana torturen ikerketari buruz oso argigarri izan da. Eta beraz, horri esker gaur esan ditzakegu gauza batzuk oso pisudunak direnak eta garrantzi handia daukatenak. Adibidez, nik esango dut, Juan Alberto Bellok bere garaian epaili izan zena eta gainera halako jantzi demokratiko edo progresista bat zeukana, ze justizia demokratika erakundean lan egiten zuen, gero deitu zutenean Madrilen barne ministro izatera, bihurtu zen torturatzaileen buru, arduradun maksimoa, eta gaur esan dezaket hori, eta berari esaten diot, zu izan zara Madrilen torturatzaileen buru, zergatik, begira, bera egon zen, 94tik 96ra ministeritzan. Bueno, 94an, lehenengo urtean, 125 tortura kasu daude registraturik, berak basekien, eta ez dakit espazituen agintzen berak, hori da, baina bera zen ministro hau da, horren arduradun politiko maksimoa bera zen, baina hurrengo urtean 89 egon zen, eta bera ministro izan zen, azken urtean 96an, beste 98. Hoie dira kasu registratuak, probatua daudenak eta registratuak. Beraz, Bellokek esaten du, sinadura horrekin, torturatzaileen arduradun nagusia. Hori oso larria da. Baina hori larria, nahiko larria espada, berak gainera aitortzen du beste gauza bat. Bera izan zen Galindo general bihurtu zuena. Jakinda Galindok Lasa eta Zabalaren tortura eta erailketa basatien, hau da, erailketa basati arien arduradun maksimoa zela, eta bihurtu zuen general. Bellokek. Orduan, Bellokari da, lehen Barrio Nuevo bezala, biluzten Estatu Espainiar honen izakera. Nik uste dut benetan larria dela. Da konstituzioaren egunean honetaz, Espainiako konstituzioaren egunean honetaz hitz egiten ari bagara, zuek esango diazue, ze etorkizun espero daiteken eraikuntza horretatik, Espainia demokratikoa deitzen duten eraikuntza horretatik ze etorkizun espero daiteken. Eure gainera, lotzari gabe Madrilen, prentzan, halako deklarazioak egiten zituztenean, ari gara nik uste biluzten Estatu Espainiarra. Eta ikusten duguna, agertzen dena, ez da, hain zuzen ere, erakargarria, ez da. Gaurkoan gurean izan dugu elkarrizketatu nagusi Giza Pilarre Garaialde, Egiari Zorre Fundazioko kidea, eta horrela azaldu digu, berak zer uste duen zergatik orain ari direne horrelakoak komunikabideetan azaltzen.
Bat da, lehen ukatu egiten zuten, bereiak ez zuten egin, bereiak ez zuten zer ikusik, ez dakit zer bakin nun, eta gaur egun, esaten dute bereiak izan ziela, arro esaten dute gaina, erabateko zigor gabe sentitzen direlako, impunitateak babesten dituela badakitelako, eta gainea, azaldu nahi dute, hori egin zutela egitea zeukatelako, ezta? Eta nik uste nahi dutela gizarteak, jendarteak, hori onartu dezala gauz naturalena eta normala bezala. Eta hori benetako aberrazio bada. Demokrazia baten benetako zea bada. Zein azalpen aurkitzen dio zuek, ez? Horrelako adierazpenak egiteari orain momentu honetan eta Espainiar komunikabideetan. Zergaitik uste duz egiten ari direla? Bai, hor dago garailearen ideologia. Hau da, berei sentitzen dira garaile eta garaituak euskalduna gara. Beraiek esango dizute eta dela, eta violentzia garaitu egin zutela. Baina, begira ze absurdoa den planteatzea eta zela violentziaren adierazgarri bakarra, hola esaten dute, beraiek estatutik bertatik alako violentzia eta alako krimenak antolatzen dituztenean, da lotzari gabe. Ordan, ze legitimazio elemento erabiltzen dute? Ba, eta garaitu izana eta euskaldunok garaitu izana. Hori da, azken finean, legitimazio bakarra, eta hori beraien buruetan, nik uste nahiko legitimazioa da, eta horregatik lotzari gabe agertzen dira. Hau da, zein da beraien meritoa nolabait esan, gogoratu lehen esan dugun, ez da, frankismotik erregimen honetara, ze elementu oinarrizko mantentzen diren ikutu ezinak monarkia, Espainiaren batasuna, eta sistema politiko instituzional osoa, hori mantentzea lortu dute. Horretaz harrotzen dira. Hori da beraien meritoa. Eta esaten ari dira hori mantentzeko ezinbestekoa zen da ondo egin da zegoen egin genuen estatu terrorismoa. Hori da beraien mezua. Nik galdetzen dudana da nola posible euskaldun bakar bat egotea Espainia horretan mantentzea baldintza horietan onartzen duena. Hori da gu pentsatu behar duguna. Guk ez dugu, nik uste dut, Espainiako agintari hauen mentalidadearekin pentsatu behar, hori eztabaidatu behar, pentsatu behar dugu hemengo mentalidadearekin. Memoria horregatik, memoria egin behar dugu euskaldunok. Geure aldetik da, ni poste naiz, entzun du lehen Pilarrek egin duen adierazpena hemen, da poste naiz, behingoz euskal memoria lantzen ari garelako, ze memoriak izan behar du, biztan da euskal memoria. Espainiar memoria, hauek ordezkatzen dut, esan nahi dut, halako jenteak ordezkatzen du Espainiar memoria, ez da, Belokek edo Barrio Nuevok. Erakusgarria ez, komunikabideekin batzuetan eman dituztelako adierazpen hauek ez, eta lehen Karmeloke aipatzen zuen garai eta garaituen arteko marko hori inposatzeko zenolako baliagarria izan daitekeen ere, horrelako zubi bat eraikitzea ez, komunikabideen bitartez ere. Bai, hori da, Bilarrek ondo zan dago moduan da lehen egiten zuten zan ukatzea, ez, realitatea ukatzea. Ontxe, konturatu dienean, impunitate oso egin dezaketela olako deklarazioak, jarraituko dute. Eta nire ustez honek biak ez dira izango bakarrak egiten dutenak, baina arro sentitzen direlako. Eta jentea hau irakurtzean, arro sentimendu bat ere daukolako, ez? Eta, hala, ze ondo, etarrak edo torturatu dituztela, edo pertsona horieko lan tratatu dituztela, ez dutelako pentsatzen, ez? Pertsonak diela edo ziela. Eta deklarazio hauek babesten dutela, eta hori herritarren artean, herritar batzuk babesten dituzte alako deklarazioak eta arro sentitzen dira, identifikaturik sentitzen direlako, eta hori Espainia mailan pasatzen da. Bai, nik uste du momentua dela beste elementu bat gehitzeko, ez da. Hauek horrela egiten dute, eta arrokeria oso agertzen dira horrela, garaile bezala, eta justifikatu eta legitimatu egiten dute, estatu krimenak modua organizatuan egitea, nazioartean ere badituztelako ereduak. Eta 3 aipatuko nituzke, ez da, bata Israel. Israelek nazioarteko zuzenbidearen kontra, demokraziaren kontra, eta oinarrizko eskubide guztien kontra, palestinarrak horrela tratatzen ditu. Eta legitimatu egiten du hori Israelen estatuaren iraupenerako, estatu sionista horren iraupenerako beharrezkoa dalako. Hori da eredu bat. Bestea Turkiarrek.
Turkiarrek hori bera egiten dute herri oso bat, hain zuzen ere, mende eta gerra antolatu eginez beraien kontra, kurduen kontra mantentzen dute. Eta erail eta bizitza guztirako gartzelan sartzen dituzte, suertea badute bizirik egoteko, Kurdistaneko borrokalariak, eta hirugarrena Marokok hain justu ere, nazioarteko berriro ere, nazioarteko zuzenbidearen kontra eta arau demokratiko guztien kontra, Saharako herriarekin egiten duena. Bueno, kuriosoa da, azken aldian Maroko eta Espainiar regimena bat eginda gaurko partidoak enduta, hor esenifikatuko dute nola baiteko lehia, kirol arloan, baina hor ere, lehia patriotikoa da bakoitzaren aldetik. Baina gero biak dira oso ondo elkar ulertzen direnak, beste beste Melillan krimenak eginda, batera, kolaborazioan. Ordan, halako egoeran sartzen ari gara. Estatu kriminal hauek ez dute bat ere lotzarik, kriminala direla itortzeko, eta beraien barre ministroak, lehen izan zen belok, baina begira orain ze jarrera daukan, ez da? Hurbilagotik ezagutzen dugun beste ministro honek, ez da? Grande Marlaskak, bueno, kriminala dira, baina aitortu eta gainera arro esaten dute krimen hori direla Espainia edo Maroko edo Turkia edo Israel mantentzeko. Hori da hauen logika, ez da? Gaiari helduko diogu gaurkoan ere, pantaiaren bestaldean daukagu Agus Hernan, Foro Sozialeko koordinatzailea. Kaixo, Agus? Eguerdion zuri, eta zuei. Lehenik eta behin ez, hemen hizketa gai ere izan delako Belloken adierazpen horiek, intxaurrondon tortura egiten ez dela aitortzen ez, oraindik ere gogoan Barrio Nuevok esandako horiek, badirudi noizbenka ateratzen direla ez, ordezkari politiko batzuk egindakoa aitortzen, estatu terrorismo hori aitortzen, baina gero ez dagoela inolako erantzunik ez, horren gainean, zenolako irakurketa egiten duzu? Noizbenka baino gehiago, egon da uda baino lehen, momentu batean hilabetero gertatzen ziren horrelako gauzak. Nik bat egiten dut hor planteatu duten bi pertsonekin, ez? Nik uste dut momentu honetan badagoela talka bat Euskal Herrian eraikitzen ari den memoria eta Estatu Espainolean oraindik segitzen duten errelato edo kontakizunaren borrokaren aldeko edo bakarraren aldeko urratsak, ez? Hor bai Belok, bai Barrio Nuevo, bai Macarena Olora duela hilabete batzuk, eta zenbait momentuetan hor argi irakusten duten kontakizun bakarraren aldeko jarrerak oinarritzen dira harrokeriaren puntu batean eta kontzeptu batean, da irabazle eta gaitzailenak. Eta momentu berean Euskal Herrian beste esperientzia martxan jarriak izan dira, edo biktimen arteko topaketak, edo bai memoriaren elkarrizketak martxan jarri ditugunak, ez? Eta hor, gero eta gehiago ikusten da, hemen Euskal Herrian, gero eta gehiago kontakizunaren bakarraren esparrua agortutzat ikusten dela eta poliki bagoa zela memoria kritiko inklusibo batetara eraikitzera, eta Espainia mailan horrelako sektoreetan bederen, harrokeriaz eta autojustifikazioaz oinarritzen duten bere diskurtsoa. Aipatu duzu, ez da, hainbat ekimen aurrera eraman dituzuela bide horretan, Foro Sozialetik, horietako bat da memorien elkarrizketa proiektua, berriki Nafarroako Parlamentuan aurkeztu berri duzuena, 13 hilabetez, ez, iraunduen proiektua, elkarren hizketan jarri dituzuela hainbat eta hainbat biktima desberdin, indarkeriaz, euskal gatazkaz, oroimenaz, bizikidetzaz ere, zenolako garrantzia dute horrelako topaketek? Oso garrantzitsua, guretzat bigarren izan da, ekainean Euskadiko Autonomik Erkidegoan beste prozesu bat bukatu zen 11 pertsonen artean, baina kasu horretan partaideak erabaki zuten ez publiko egitea eta indarra handia du publiko egitearena, ez? Nik uste dut, zergaitik dira hain garrantzitsuak hor frogatzen da, bai Nafarroan, bai Euskadin izandako bi esperientzia pilotu horiek, Nafarroan 9 pertsona eta Euskadiko Erkidegoan 11, frogatzen dela jende oso ezberdinak eta etako izandakotik konservadore sektorean, Nafarroan edo sozialistak, edo nazionalistak, edo ezker abertzalekoak izan direnak, frogatzen dela
gai sensible horren inguruan, posible da eseritzea eta entzutea, eta ez duk esango adostea, zeren bakoitzak bere relatoak mantentzen du eta memoria propioak, baina bai, etorkizunari begira oinarriak sendo jartzea. Eta horrelako hain profil desberdinak, ez, batera aritzeak, elkarren txuteak, zenolako mezua bidaltzen du gizarteari, instituzioei? Nire ustez oso argia, ez? Posiblea dela elkartrukatzea iritziak, patxadaz hitz egitea gai horrein inguruan, eta etorkizunari begira adostea zemotako etorkizuna nahi dugun. Evidentea da, eta ez bakarrik foroak esaten du, duela gutxi begiradak gogorak bultzatutako begirada prozesuan gauza berdina esaten zuten, ez gera ados jarriko zergaite gertatu zen, baina bai kapazagera ados jartzea zemotako oinarrik esan behar dituen gure ondoria, eta ez hori oso garrantzitsua da. Hemendik aurrera, ez, eta bide horretan, biktimak erreparatzeko, aitortzeko, diskriminazioa gainditzeko, zenolako erronkak ditu gure gizarteak? Guk horrek egiten dugun diagnostikoa da, poliki lortzen ari gera zentralitatean jartzea biktimen arteko gaur egun tratamendu asimetrikoa gertatzen dena gainditzarena. Hori zentralitatean sartzen ari da eztabaidan. Orain arte, esen gai bat zentrala eta gero eta batez ere biktimen eskuetan zegoena elementu borroka hori edo aldarrikapena hori, eta momentu honetan agenda politikoan sartzen ari da, duela gutxi Eusko Legebiltzarra eta Nafar Parlamentuan egon gera gai horrekin ere, eta bietan identifikatu dugu kontsentsu zabal bat, oraindik diskriminatzen diren zenbait legeak eta zenbait dekretuak gainditzen aldekoak. Urrun gaude, zeren oraindik gizartean nola gaude, gizartean ziurrenik ateratzen baldin bada kalera eta norbaiti galdetzen baldin badiego biktimetaz, pentsatu dugu bakarrik etako biktimetaz eta ez estatuko biktimetaz. Eta hor eskatzen du erreseteo sozial bat gu deitzen dugu, ez? Baina arlo politikoan eta politikoak instituzioneak lideratu behar duten aldaketa hori, poliki ikusten dugu Euskal Herrian, bai Nafar Parlamentua eta bai Eusko Legebiltzarrean, baldintzak sortzen ari dira, zenbait legeak berrikusteko eta poliki aurrera egiteko. Ni adibide bat jarriko nuke, eta da Barrio Nuevoren adierazpenak sortu zuten izugarrizko uholdea. Egia da ez da gertatu orain belokeko adierazpenekin, baina momentu horretan bai instituzionalki, bai alderdi politikoen artean, izugarrizko uholdea sortu zen, estatuko biktimen babesa emateko, eta Barrio Nuevoren arrokeria eta diskurtso autojustifikatiboa saiesteko. Agus Hernan, eskerrik asko gaurkoan, gako guzti hauek emategatik eta segi lanean, eskerrik asko. Zuei. Hortxe ez, egin du nahiko garrantzitsuk eman dituela ematen du, ezta? Bai, hala da, ez, geratzen ez, esan dauen moduan azkenengo partian da, zentralitatea dagoela, eta ontsak biktimen egia kontatzea, ez bakarreketaren biktimak baizik eta estatuaren biktimak egia kontatzea, agenda politikan dago, eta nire ustez horrelako egimenak oso garrantzitsuak dira, eta gainera Nafarroan egitean niretako oso garrantzitsua da, ze asteburu honetan guardia auki izan dut, eta Feijóoren aurkezpena ikusi nauen, streaming bidez, eta bertan harritu nauen zenbat jarraitzaile dituen eta jarraitzaile horien artean zenbat pertsona gazte zeuden, eta nire ustez eskumak Nafarroan pixu handia dauko, ez bakarrik PP, baizik eta beste alderdi batzuk, eta holako ekimenak Nafarroan egitea oso garrantzitsua iruditzen zait. Pausua da, dudarik gabe, eta gainera nik uste zentzu osoa duela sakonean zergatik. Begira, hemen azken finean historiaren da memoriaren sujeto eta oieto nagusiak, bai sujeto eta bai oieto nagusiak geu gara, ze Euskal Herriaz ari dira hitz egiten kanpotik, Madriletik eta urrunagotik, baina kanpotik, ez da, Parisetik, Madriletik, Euskal Herriaz mintzo dira, eta beraien markatu nahi dute zein izan den gure historia,
eta zein izan behar den gure memoria. Bueno, horren aurrean, lehen esaten hasi naizen moduan, nik uste gugeuk hartu behar dugula, gugeu bagara oietua eta gugeu izan gara suietoak eta gara, bai historian da bai memorian hemendik egin behar dugu, landu behar da hemendik. Madriek esan dezala nahi duena edo eta Parisek, ez da, hori da memoria beligerante bat, da gainera garaile bezala agertzen dira nahi dutelako jarraitu garaile eta dominanti izaten. Baina gugeu benetan nahi badugu landu gure historia eta gure memoria bertotik egin behar dugu, eta horregatik Agusek eta Egiari Zor eta Euskal Memoria Fundazioak egiten duten lana, eta historialariek beste arlo luzeago batean egin behar duten, da oraindik askotan egiten ez duten lana, da bertoko lana. Gu behar dugu Euskal historiografia, Euskal Memoria bezala, ez da. Adibide txiki bat ipiniko dut kasura datorrena. Irulegiko eskua agertu zen. Eta hizkuntzalaria joan dira, eta arkeologoak aztertzera eta zerbait ondorioztatu dute. Baina oraindik inok ez du aztertu ze gertatu zen Irulegin. Hau da, esku hori hor agertzeko ze gertatu zen. Bueno, oso kapitulu larria zen. Hain zuzen ere, Erromako elegioen lehenengo, seguruenik lehenengo eraso militar bortitza gertatu zen. Baskoien eremu horretan. Eta ondorioz txikitu zuten herria, herri zuten herria, eta bizirik atera zirenak, ez dakigu, baina hori historia landu behar du, seguruen alde egin zuten Pirineotara, mendietara, ez da. Eta gero, ordutik, eta bat mende dira, ordutik gaur arte ze gertatu da gure herrian. Hori bertoko historiak landu behar du. Ze kontatzen digute? Kanpokoek kontatzen digute historia, ez da. Nik uste memoria eta historia dira, hemen berton landu behar diren disiplina zientifikoak, subjetoa eta objetoa geu garelako. Hortxe utziko dugu memoriaren atan hau, eta Euskarari erreparatuko digu gaurkoan ere, Euskaraldia behin amaituta, Durangoko azoka ere badatorrelako, baina gaurkoan gainera Euskalgintzaren Kontseiluak 25 urte bete dituelako, mende erdi, Euskararen normalizazio prozesuan lanean, eta gainera ziklo aldaketa batekin, edo lekuko aldaketa batekin, Paul Bilbaok urteetan, azken hamarkadan, zuzendari izan da, oraingoan Idurre Eskizabeli pasatuko dio aginte makila, ez dakite gaurkoari buruzko korterik daukagun? Eskerrik asko zuetako bakoitzak zeugon kabuz, zeuenetik eta zeuen arloan Euskara itsaso zabal bat izan dadin egindako lan eskergagatik. Eta eskerrik asko bereziki, orain 25 urte, elkarrekin aritzea erabaki zenutelako. Hortxe lekuko aldaketaren irudikapena, ez? Baina, Carmelo, 25 urte hauek zuke nola gogoratzen dituzu? Bueno, lehenengo eta behin esan, hor egon behar nintzela neure, gonbidapena neukan joateko, baina honekin bat egin duenez, hemen nago. Lehen etzi dut, eskerrik asko, Amaika telebistan egotea, eta joango naiz, bihar joango naiz, bihartik aurrera Durangora, ez da. Baina hori egin dute gainera San Agustin kulturgunean justu sortu zen gune berean. Hau da, duela 25 urte hor bertan sortu zen Euskaren Kontseilua, ez da. Garrantzitsua da. Zergatik da garrantzitsua? Gizarte zibilaren eta erakunde euskaltzaleen zati handi bat bildu duelako eta biltzen duelako, ez da. Hor topagunea dago, euskaltzalen topagunea, Elkar, Eka, Ikastolen elkartea, Eluiar, Berria, Eusko Ikaskuntza, Gerediaga elkartea bera, azokaren sortzailea, jende asko dago bazkideen artean kontseilu horretan, ez da, garrantzitsua da. Bi, autonomia erlatiboa, baina autonomia bat baduelako behintzat beste aginte erakundeekiko eta Euskararen bilakaera aztertzeko eta objetibotasunez aztertzeko ahalmen hori badu. Eta hori esan behar dut oso kritikoa dela, eta arrazoiz Euskararen Kontseilua une honetan, Euskararen bilakaeraz, Euskararen inguruan egiten den hizkuntz politikaz batez ere oso kritikoa agertzen ari da, eta zergatik izango da, ez da. Beraz, garrantzitsua da, orain eginda agintean edo ordezkaritzan halako txanda bat, eta Idurre Eskizabel ezagutzen dut, konfiantza osoa ematen dit, nik uste lan handia egingo duela, eta norabide honean egingo duela.
Daia bere elkarrizketa bat agertzen da gaurko berrian, irakurri dut, da oso interesgarria da, da ni bat nator berak egiten dituen hainbat balorazioekin, da horiek ere oso kritikoa dira, lehengunean Jo Sarasuak egin zituenak ziren bezala, ez da, nik uste dut egoera kritiko batean gaudela, eta euskal gizarteak eta gizarte mugimenduak eta halako erakundek asko daukagula egiteko eta esateko horren inguruan. Orain amaitu berria da Euskaraldia, baina, klaro, ni horre naiz, Euskaraldi guztietan parte aktiboa izan naiz, partaide aktibo, ez da. Baina, klaro, Euskaraldia planteatzen du norberaren konpromiso bat, iaia banan norberak hartu behar duen, ez da. Bueno, egingo dut 15 egunez, eta izango naiz Belarri Press, edo Agobizi izango naiz, da hola saiatuko naiz. Baina Euskararen arazoak ez dira gizabanakoaren arazoak, kolektiboa dira, ez da. Hizkuntza bat gizartean benetan sustraitzeko eta neurri kolektiboa behar dira. Eta hor, Euskararen Kontseiluaren nik uste orientazioa oso interesgarria dela. Espero dut lan ona egingo dela. Eta lekuko aldaketa gainera emakume batek hartuta ez, idazkari nagusi kargua, zenolako garrantzitsua denez, hainbat esparru desberdinetan ere, genero ikuspegia ere txertatzea, Euskararen alorrean ere. Hori da, ez emakumeen ikuspegia egotia edo emakumeak egotia alako elkarketetan oso garrantzitsua da, ez, guztietan. Eta Karmelorekin bat nator, ez, oso garrantzitsua da alako elkarteak edo erakundeak egotea, baina nire ustez Euskaraldian ikusi dudan bezala, artikulu bat idatzi dute eldiario.esen euskaraz, eta niretzako garrantzitsua izango litzateke zerdaldunei edo euskaraz inoiz ikasi dugun pertsonei, baina gero gure bizitza erderaz egiten dugun hori, implikazio gehiago eskatzea, edo implikazio hori sentitzea, edo bai, ezken niretako nire ustez Euskaldunak gauza asko egin dituzte Euskara sustatzeko, baina faltatzen da oraindik Euskaldunok sentitzen ez dien pertsona horiek zertxo baita egitea, ez? Ondo, begira, hartuko dut puntua bertsolari egiten duten moduan, Maialenen oraingo gai honetan, ez da? Hau da, hemen Euskara ez dakitenek zer egin behar duten. Eta adibide bat jarriko dut gaur goizekoa. Gaur goizean, lehenengo kafearekin irratia entzuten nengola, Euskadi irratian entzun dut, Pavel. Nor da Pavel? Pavel da gizonezko bat, Ukrainarra, duela 9 hilabetea llegatu zen Euskal Herrira, eta gaur mintzatu da Euskadi irratian euskaraz. Pavel. Bera etorri zen duela 9 hilabete, gero etorri da bere emaztea, eta kontatu du nola seme bat daukaten soldadu dena eta Ukrainan dagoena. Okupazioaren kontra borrokan eta gerran dagoena eta oso kezkatuta daudela eta baina Pavelek hitz egin du euskara oso egokian gaur irratian, ez da moztu, diskurso jarrai bat egin du. Bueno, zer pentsatu behar dugu eta zer pentsatu behar dute hemen 50 urte bizitzen dagoen de euskara egiten ez duen jenteak horren aurrean. Hori diot, hemen gerteara kolektiboa da hizkuntza bat, eta euskara, baina norberak ere bere ardurak eta bere erantzukizuna badu. Pavelek 9 hilabetetan euskaraz irratian hitz egiten badu, beste zer. Bai, askotan aitzekiten galtzen garela, ez? Borondate falta edo eskutatzeko. Bai, baina, nire ustez, enpresek eta erakundeek bai, euren langileen euskara sustatzea, zertxo egin beharko lukete, ez? Adibidez, mendazen komunikabideek, eldiario.esek adibidez, bakarrik euskara hutxean, erdera hutxean idazten dago, baina, euskara planteatu dudanean ez diate esan, kostu dira, ez? Eta niretako hori da, lehenengo pausoak egin behar ditugunak, ez? Euskara saiatzen, sartzen, erdera inposatzen den leku horietan. Euskara eta euskal kultura sustatzeko bihar eguna, Durangoko azoka astear delako, zenolako aurreikuspenak dituzue, joango zarete, zenbat egun edo? Behar bada bai, hemen egongo naiz, hortaz, segurazki, ez bango nazela, asteburuan, segurazki. Ni joango naiz, bihartik hasita eta segurenik egunero joango naiz, zergatik ni jarraipen egiten diodalako, ez da, aspalditik, unibertsitatean lantaldetxo bat izan genuen ikerketa egiteko urtero, Durangoko azokarena, eta egiten genuen, eta ni orain unibertsitateko lanetik jubilatu naiz, baina jarraitzen dut hori aztertzen.
Berezik interesgarria izango da orain, ze pandemia garaitu ondoren egiten den lehen azoka, nik esango nuke estilo librean egiten den lehena dala, hartu ditut, ibili naiz aztertzen, hartu ditut datu nagusiak, 258 stan egongo dira, 607 liburu berri aurkeztuko dira. Bueno, interesgarria da. Gero hainbat areto daude, talaia edo areto nagusia, otzenea, musika, zinema emateko aretoak. Nik uste, esan nahi dut, azpigitura oso ondo prestatuta dago, eta, bueno, dakarren perspektiba oso ona da. Baina hori baino haratago, gu planteatu genuen hipotesi bat unibertsitatean, geure ikerketan, duela urte batzuk, eta konfirmatzen ari da, nik uste dut, eta ikusi behar da batez ere bilakaera. Hau da, hipotesia zen, Durangoko azoka da Euskaldunok egunerokotasunean antolatu ezin dugun kultura sistemaren ordezko bat, laborategi moduko bat. Egun batzutan egiten da, eta han elkartzen gara, sortzaileak, idazleak, musikagile eta bar batetik, hartzaileak, hau da, irakurle eta entzule eta ikusle guztiok, elkartzen gara, uniberso mugatu batean, azoka bera, landako, oso ondo dago, eta inguruak, eta 4-5 egunez egiten dugu ordezkatu kultura sistema propio bat. Gero, gizartean ez daukaguna. Ordan hori da, ez da. Claro, galdera da, ondo dago 5 egunez, baina ze etorkizun, ze edatze, ze zabaltze eukidezake horrek gizartean, hori da galdera, ez da. Oraindik erantzun ez duguna. Galderak airean, dena den oraindik ere hasi ez den Durangoko azokaren 57. edizioari begira, eta jakin ezazue bertaratzeko aukerarik ez baduzu ere, Hamaika Telebistatik 24 orduko jarraipena egingo dugula ere bai. Eskerrik asko, gaurkoan ere gurean izateagatik, Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, eta ordubietatik aurrera, egunero bezala, eguneko albiste nagusiak Karolina Suez lankidaren eskutik ondo izan.